Facebook munduko sare sozialik handiena da. Erregistratzeko nahikoa da erabiltzaile izena eta e-mail kontu bat ematea. Hortik aurrera, zure esku dagoz profila eratzeko tresna eta aukera guztiak. Sare ezberdinetan ibili zaitekez, ikasketen, bizitokiaren edo lanaren arabera, beste aukera askoren artean. Lagun zerrendaren bidez, ezaguna dozun edo nor gehitu ahal izango dozu. Sareak eskaintzen dauzan aukerak berarekin partekatzeko. Zeintzuk diren aukera horrek? Adibidez, txata, momentuko mezularitza zerbitzua. Gai baten interesatuak dagozan pertsonak biltzen dabezan taldeak. Era berean, profil bakoitzak horma bat dauka. Horman lagunei mezuak eta edukiak usteko aukera daukazu. Argazkiak igotzeko eta etiketatzeko aukera ere hor dago. Eta zerbitzuaren izar nagusietako bat, gustatzen jat botoia. Egindako iragarpena gustokoa dela adierazteko balio dau. Gogoratu Kaguneak Facebook orrialdea daukala, eta norbere Facebook profiletik bertako eduki eta publikazioak jarraitu daikezu zala. Sakatu atsegin dut eta jarraitu Kagunea.